horretan, hil seme ahintzen da. Baina, ama inoiz besarkatuko ez luketen gizon jardunek besarkatzen dute Daniel Zabaleriren ama. Orain, denon gara zure semeak esanez. Semea hitzen da, baina martiri izatearen reditoak amarentzako dira. Semea, salda berdera, berdea da, eta ez ditu behar. Sentitut, abaitu bat Zabalegiren biografia idazten duenean oso okertu sentitzen dena berarei handik, Zabalegiren handik. Zabalegik aitarik ez du, sasikoa da. Abaitua ez da sasikoa, baina malte du, zelako aitarekin, bera horretako izatea, sasiko behitzea ere. Amarra dago, semeaz, gizako xamarra da, big metxero, laranjaren detaliak argi uzten duen bezala, nire ustez. Eta erabateko bakardadean kilko da, egin egunten, herriak, dira bilanatuta, heroismoak lekukoak behar ditu, esaten du minbizia duen batek liburuan, eta errepikatzen du abaituak behin eta berriz. Daniel Zabalegi da liburuan dagoen erorik handiena, udari izateko baldintza guztiak betetzen dituen pertsonaia, zintzoa, borrokalakia eta fusilatua. Erregimenak afusilatu zuen, erregimenaren kontra egoteagatik. Gauza ezaguna da, Daniel Zabalegi Angel Otaegik dela, eta Otaegi eta Txigiren afusilamenduak gogoan ospatzen da Euskal Herrian gudari eguna. Gudari eguna, gudari bat, beraz, abaituaren aita bezala, eta Iñaki abaitua ez bezala. Baina, orduan zergatik erabakitzen du abaituak Zabalegiren bizitza idaztea, zein da interesa? Nire ustez, esaldi hori. Heroismoak lekukoak behar ditu, klarea da. Nire ustez abaituak heroi edo gudari horren lekuko izan nahi du. Gertutik jarraitu nahi ditu bere oinatzak. Eta heroikotasuna lekukoekin posible ote den egiaztatu. Nola baitere, mozorroak heldu nahi dio. Simpatiaz, baina epikotasunik gabe. Daniel Zabalegi oso mutil, normalazan, onbera, bat, ez dakit, kotxe ez duaz denean, abaituak gidatzen duenean kotxea eta horri zizarateatzean dagoenean etortzen da, zera, Zabalegi metxera entregatzea eta baguaren atzaten du, zeak, horri zizarate, arrisko hartu duen, ez, onaino eta kurioski, baguaren deituko dio baitaren horri zizarate Iñaki abaituari, Gurearen bukaera aldera, Iñaki abaituak Julia iruditzen dionean etxera, dira berriz. Alderantziz, antzekotasunaren ari ginela, alderantziz, abaituak behin baino gehiagotan esleitzen dizkio bereak diren ezaugarriak, bere personajeari, normalaren bezala, ezta? Egin aurrekin mugimendu horren txateko ohitura adibidez, edo objektuekiko fetitxismoa, edo ama arrotzeko gaitasuna. Heroismoak lekukoak behar ditu eta Iñaki abaitua Ortiz de Zarateren lekuko da. Ortiz de Zarate gizon prestua, usarta, indartsua, kerentsua, heroia. Abaitua haren lekukoa, beldurtia, neurotikoa, indarrea, zikoitza, horregatiko paritzen dio, historiaren erregeroa. Nik uste dut, abaitua, manikeismo hori onartzeko prest legokela, baldin eta ordulariak Ortiz de Zarateren eskumuturrean jarraitu izan badut. Baina Ortiz de Zaratek Juliari oparitu dio abaituaren aitaren ordularia, eta hor ondoratu egiten da. Hor ondoratu egiten da Iñaki abaitua, eta traizio bikoitza sentitzen du, bata maitalearena, eta bi, ordulariarena, erreleboarena. Ez, heroismoa ez da posible lekukoekin, eta torresatera. Horra ziko da zoratzen. Juliarekin duen errein kontuan, erloko alkutuko du, guztiz etxigarria izan zen errein kontu hori, zakila ez horretuta dauka, beraz Juliak mutikote deitzen zuen artikuru xamar dago, eta gainera berak aitortzen dio ez urte bat zuen nago, ba, utiko nintuzken zein
egin baino horrein, ez du alako lehiasio. Nola baitera amaiera da, iristen ari gara. Kuriak telefono dei bat jaso eta txekik jorten behar du, den hankaz gora utzita. Alfombra gainean, urrezko gualaren partez, nahi honezkoa dauka, Ortiz de Zaratek aldatua, utrea. Ordularea, azken aldiz eskuetan izan zuenetik urteak pasadila, eta hartu bezain pronto zerbait aldatzen da. Ezertarako beharrezkoen denbora hori berreskuratu izan balu bezala, ezertarako beharrezkoen denbora horrekin zerbait nahiko balu bezala. Bi egun ematen ditu endarniotan edo erdi endarniotan. Ortiz de Zaratekin elkartzen da berriro, urteak ikadu dira azkeneko elkar ikusi zutenetik, abaituak ordularia batik galdetzen dio, trampa hori egiten du. Eta Ortiz de Zaratek ez gara. Bai, lagurtu egin zeaten, Madrid den. Baina abaitua lagoneko ez da lehenagoko bera. Zoratzen hasia delako agian, arrazoia parte utzi duelako agian, bai, agoria dauka, eta usarka da. Berak lagunduko dio muga pasatzen. Nirekin etortzen, ausartzen baiz, egiten dio trufa, desafio. Hori, urte batzu lehenago guztiz, imposiblea, itzateke, ordulari gabe, fluke horrelakorik izango. Hori gutxi bale, beldututa ote dagoen galdetzen dio, zigor, zigor egin hartu dezaretena. Isiluan begiratu eta gorpu eder bat izango dela biltzen dio beren buruari jakabaituak. Eta arrazoan ematen dio juliari, etzion eriotzari behinuri, bizitzari baizik. Iriko dela erabakiduanetik, asko zorretu dago. Ordularia berreskuratu duenetik, denbora zenbatzeko gai ere bada, 8:03 dira, esaten dut. Hala ere dagoeneko ez da fetitxea. Mont Blanc markako luma nahiago du. Aitaren gandik jasotakoa ez, hainbeste aipatzen dituen idazleen gandik jaso nahiago duen errelegoa, luma, idaztekoa. Muga pasatzea daudela, autoan doazela Iñaki oso, oso alai dago. Eta ikararen funtzio fisiologikoen berri ematen dio Ortiz de Zaratei zerbitzenean ez dago pozik, pozik arrisku bizian baizik. Esaten dio, laboratorioetan ikararen fisiologia ikertzeko arrazoiak erabiltzen dituztenean, kakapilen arabera neurtzen dute, zer iruditzen zaie. Berez ere padre egiten dio. Ortiz de Zaratek ez du erantzuten. Baina, abaitua, pozik, oso pozik. Agian, arratu izateari utzi duelako, edo horrek ongi, eta horrek ongi sentiarazten duelako. Endarra zara iritsi da, eta Ortiz de Zarate zoraturik jote dagoen galdetzen dio abaituari, baina honek ez dio bat ere kasurik egiten. Uretara egin du jauzi, eta berreala, jakina guardia zibilen internak ikusi dira, islaturik azalean. Ardi urdine aurre egiteko luma atera du Iñaki Abaituak, arma bat bailitzan dio narratzaileak edo idazlea. Azpimarra ez egiten du, luma ateratzen du arma bat bailitzan. Abaituan, jasotako tiroak dastatzeko gai dauzut bidilena. Deskomposatu egingo da, badakin, salda berdea bilakatuko da, badakin, hil egin da. Eroi bilakatu nahiko duten, Daniel Zabalek bezala, Iñaki Abaituaren. Baina, hori ala izan ez dadin izan da sortua 11 pausa. Eroi bakoitzaren zat anti-ageografia bat utzi du idatzirik. Izan ere, bakoitzaren zat 11 pausa bat dago, bata Daniel Zabalekaren zat, eta bestea guztiz diferentea, Iñaki Abaituaren zat. Iñaki Abaituaren luma. Iñaki Abaituaren ordularia beraz, Iñaki Abaituaren luma bilakatu da. Nire ustez horrek egiten du erraldoi 11 pauso, hainbat gauza izan daitekela, hainbat irakurketa posible